pizka bat erantzuten unibertsitateakin zerikusi zadaken lehia hundixen laburpen bat etxerak orduan erronka desberdinak pizkat esatea nahi nituzke, talde batetik bai duguna da esfortzu edo ahaleginaren kultura. Hau gero beste erronka batekin zerikusia handia duena da, baloreen erronka. Azkenean euskaldunok balore batzuk izan ditugu azkenengo urtietan eta balore horiek direla eta aukera eduki dugu erronka edo lehiakortasun maila altu batzuetara heltzeko. Eta uste dugu denbora dela balio horiek errekuperatzeko modu batean. Azkenean badirude munduak modu batera pentsatzera edo modu batera lan egitera behartzen gaituela. Non honenak azkenean oso lehiakorrak izan behar garen eta ondokoa baino hobeto egitea da gure helburua. Azkenean egin nahi duguna da euskaldunon baloreak indartu eta laguntalde edo gizarte ideia hori indartu. Bestalde, beste erronka oso garrantzitsu bat nazioartekotzearena da edo globalizazioa. Gaur egun mundu globalizatu batean bizi gara eta badakigu mundu globalizatu batean, munduko punta batean gertatzen dena bestean eragina duela. Eta guk horrela lan egin behar dugu, rol edo modelo berri honen arabera. Horregatik uste dugu bai euskal gizartea internazionalagoa izan behar dela. Gure enpresek adibide on bat dira, nola beren produktuak kanpoko herrietara bidaltzen dituzten, baina uste dugu gizartea bera dela internazionaldu behar dena. Eta hortan unibertsitateak gauza asko ditu egiteko. Bestalde oso garrantzitsua da jakitea unibertsitatearen bizitza ez dela bosgarren mailan edo postgradu baten edo MA baten bukatzen, baizik eta bizitza guztian jarraitzen duela. Zergatik, ikasle desberdinek azkenean beraien arteko taldeak egiten badituzte sinergiak aprobetxatzeko ere aukera bat izango dut, eta azkenean sinergia horien onura gizarteak jasoko du, eta guztion onerako izango da. Beste erronka garrantzitsu bat ere, innovazio ez teknologikoarena da. Zer ezberdintasun dago innovazio edo eraldaketa teknologikoa eta ez teknologikoaren artean? Teknologikoa oso argi dakigu, gure produktu gordinaren 2,2 Euskadin I+D-ra inbertitzen dugu, baina badaude beste ekintza batzuk, adibidez, gure enpresen kudeaketa, gure lidergoaren prestakuntza, gure enpresen arteko eta oro har gizartearen artean sor daitezkeen sinergien aprobetxatzea, eta uste dugu hori bere landu behar dela. Eta bere lehenengo urratsak unibertsitatetik etor daitezke. Abantaila moruan, Deustoko Unibertsitateari dagokionez, ni ikasle izan naizenez, irakasleekin eta bertako langileekin nik behintzat izan nuen gertutasuna da, edozein arazo genula, beraien bulegoen arteak beti zabalik genituen, edozer gauza argitzeko. Eta ja bukatzeko, laburpen moduan, lehen aipatutako bi erronka nagusi jarriko nituzke garrantzitsu moduan, garrantzitsuenak. Alde batetik globalizazioa, lehen esan dugun arrazoengatik, eta bestea oso harria da gure lidergoaren prestakuntza. Herri bakoitzak azkenean herriaren izateko modua gure lidergoaren islada argi bat da. Lidergo argi bat eduki ezkero, bai gure gobernuan, bai gure enpresetan, bai beste edozein erakundetan, azkenean onura handi bat izango du gizartean. Eta uste dut hori hortan erronka handi bat duela unibertsitateak.